Jaiotza basatia. Jaiotza basatia. Jaiotza basatia. Irentxi ogiapurrak, saltxako ipetsuak, ardotraguaren bultzada, guatxapa, langostinoari zurrupada, sorbete de limon, okela, ogia, itzak, ondokoarenak, zureak, tragua, polboroia, argazkiak atera, gabon kanta zarkitua, emozio ziztada, polboroiak, kaba tragua, mazapana, irribarre fortzatua, benetazkoa, turroi biguina, ardoa, ura, ogiapurrak, itzak, Instagrama, bikotearen begirada, lehengusina txikiaren takikardia, osabaren besarkada, ardoa, benetazkoa, koinataren komentario erasotzailea, ardoa, irribarrea, superbibentzia, bakanala, ogiapurrak, listua, ahotsa, volumena, benetazkoa, oso benetazkoa, koinataren polboroia, lehengusuaren mazapana, izebaren solomilo mingaina, piperrak, implosioa. Unibertsoaren erdian, zulo beltzak galaxia oso bat irentsi berri du, erabateko isiltasuna. Eta azkenik, Big Bang. Maiaren erdian, oka egin duzu. Ha vomitado! Sortu da galaxia berria. Konstelazioak, izarren hautsa katarsia, etenaldia. Eta nola ez, hasiera berri bat, reset. Nere katuak askotan egiten du oka, agian gehiagitan. Gustoko du belarra jan eta aurretik irentsi dituen guztiak, bola iletsuak barne, kanporatzea. Orduak pasatzen ditu begira, etenaldian, egonean, berak ere badu irenstearen tendentzia apur bat, baina esango nuke bere ohiturekin baino nire ohiturekin eta nire influentziarekin duela zerikusia. Berak izatez, badaki egoten begira, luze, nik ez horren beste. Naturatik gertu bizi naizenetik pixkat konstienteagoa naiz denboraren benetazko kadentzia beste badela. Eta benetazkoa eta zer da gezurrezkoa, zer da benetazkoa esango dezue, dena da, bai, arrazoia dakazue, baina ulertzea zu ez da. Nor naiz ni, irensteari uzten dio danean. Gai al naiz ezerez horri aurre egiteko. Hasiera berri baten aurrean aurkitzen dut nire burua aldiro. Herrialde berri batera iritsi eta bertako hizkuntza ikasten hasi izan banitz bezala aldiro. Ez dut lortzen askotan barrua lasaitzea. Bizitza nigandik 30 kilometrotara gertatzen dagoenaren sentsazioa daukat hilabeti, eta bertara korrika joan behar izango banu bezala aldiro, ez zaude leku egokian, zerbaitari zara galtzen, korri, eta zu segundu bat bera ere galdu, katuak leihotik begira jarraitzen du. Zer da galdu eta zer da irabazi? Nolakoa da denbora? Nolakoa da nire tempoa, aurre aldatzen doa? Hortaz ohartzen naiz, nire zikloa dela eta urtaroak, eguraldia, ondoan dudana, lankarga, katuatan egaude orain, eta mendia, aurrez aurre, zergatik sentitzen naiz, hain arrotz. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow. Ze suerte eta ze derra eta ze polita eta ze zoragarria eta ze goxuan eskak zuekin gaur ere eon ahal izatia. Zuen ondua momentu polita haue pasatzen eta gaina alkate, zinegotzi, hiru errege, lehendakari eta Espiritu Santuaren bedenkapenarekin.
ze sentsazio emateun erabat legala izetiek, jode. Eskerrak lana iten beintzatanok berdinak lana tranquilein dezakegu. Baina zu, a ber, bakunatuta bat a ber, kotillo pixkazan. Gaur azkar hasi da asuntua, hori ez da galdetzen, miren. Egia da, ez da galdetzen. Bueno, atzo egon etzineten entzako, hemen ikustituzue bi bola gorri hauek, gaur ere karritu, atzo ere bai, ze gaur ere legalidade absolutuan distira egiteko intentzio osoarekin etorri gea, bai? Esperientzia berrien zalegea, eta gure lema da askatasuna bai, baina neurrian. Eta medioetan behin eta berriz aipatzen diguten bizikidetza eredugarri hori sustatu nahi dugunez, elkar zentsuratzen gara! Elkar zentsuratzea da benetako zaintza. Zainduta gauden eskak. Eta guain bai, eskerrak nina hon asuntoni lur pixkat emateko. Eskerrak. Atzo ingenun, neskak, lortu ingenun. Hoi bai, jendiei bermuten nahi genion eman, pixka mozkortzeko, baino etzan posible izen zeuain, neurriz kanpoko ekintza bat izango litzeke, eta ez dakigu oso ondo jendie alkoholizau gabe ia zenbatean egontzan gurekin konektauta, gabon espirituakin, baino emate zeuden, nahiko guztua zeudela. Bai, ematen zuen, eta gaur, zuekin hemen gaude zuzenian Donostiako dokan, eta helburua berdina da, igual jarraitzen dugu, ezin dugu alkoholizatu, baina, ea gabon espiritu berezi hontan elkarrekin batera guazen barrenean. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. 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 Beraz, arratsaldeon dokara etorri zatenek eta atxaldeon irratiz bestaldetik entzuten ari zareten danoi goxo. Bueno, eta atzokua nola esplikau? Eske nola esplikau? Hainbeste gauza gertau ziren. Eske desbirgau inginan? Imaginau zenba sentsazio horren atzian. Karagarria. Gure lehenengo podcasta izan zen, hor desbirria. Irratsaioa, vamos. A ber, Iraia, atzoia gau inan podcast. Egia, bai. Bokali gabe aida geratzen podcast. Bueno, hori. Eta dare, baten bat atzo gurekin egon ez pasan, gu berriz aurkeztu ingo gea. Mikrofonora, ni neu Erik Aula Izola, Iraia Elias, Miren Gaztañaga eta Mankai Gaztañaga. Eta ez, Miren eta Mankai, ez lehenguzuek, ez aizpek, eta ez familiar. Nahikoa da. Vale, jazta, galdera hori, listo. Eta bai, hemen gaude Donostian zuzenien Doka Kafe Antzokitik eta teknika lanetan Gonzalo Amas. Donosti, ze hiri polita. Oso polita. Oso polita, mirakulu bat dago, mirakulu bat. Ze polita. Edertasunaren irina. Bueno, bizi irauten aigean eskak, ze esan berra dakau, dana ez dala hain polita izan, podcast hau iten eginan bitartean. Eta bai, hoxe txitxariak ere berotu zaiziguz, imaginatu sorkuntza prozesu bat lau buruta, ez da erresa izan. Baina hemen gaude, gure bigarren irratsaioan, naiz irratirako zuzenian. Bai, ez da bat erresa izan, Baina, maite zaituztet, baina hauta gero igual pixkat deskantzo pixkat gura. Aizia berde. Bai, berde, ez pixkat. Igual du, porque sortu deuna eta gaur hemen gertatukoana izangoa... A ber, Iraia, ez zitzan espektatibak igo. Ez izangoa. Ez bedo tonuen izangoa 3 puntu. Baina, Iraiak arrazia daka. Atzo, bai, gaurkoa desberdina izangoa. Atzo ibili ginen gehiegikerian, polboroi artian, jan nahi artian, hor bueltaka, eta gaur, beste noa baitea bidaiauko deu. Bai, gaur buzeatu ingo degula sakonera. Beste plano batzuk begiratzen ausartuko gea, eta beste ikuspuntu batzuke hausnartuko txugu. Bai, guri horrek flipa bitegu. Gaur hemen gertakoan magia horren superfanak gea. Hori da, gaur magian buzeatuko deu, espiritualitatean. Bueno, eske gainea, barkago, baina gaur
sekulako esklusiba dakagu. Oain arte inork elkarrizketatzia lortu ezun elkarrizketatu bat oso berezia izango dena gurekin gaur esklusiban. Bueno, Karagarria. ia hemen Harry Potter eukitzia bezala. Nivel hortan. Benetan, Bueno, abarkau. eta beste elkarrizketatue hori bai izango ala plazerra, haze kalitatea. Gandalfen bertsio femenino bat. Bai. Iraia. Osea, ez zaite spoiler bat izen. Hori ez da spoiler bat, Baina osea- pistatxo bat, bai. Bueno, Ja, horraino. Kontua da, hemen gaur eukiko ditugula kriston gonbidatuak. Hori hola da. Hori hola da. Eta, barkauen eskak. amaka hitzitu iritzen fundamentozkoa, ez errespetozkoa, momentu honetan, zu mobilakin egotia irutzea, da kasula engantxe bat, benetan, eneiz atrebitu baina arte zatea, Barkatu, baina baina esan barkatu. egoizu, porque hemen irutzea zaila pixka Entzule eta pasatzen ikusle, egala barkatu. limitetin, neurria, esan dugu askatasuna, baina neurria. Barkaun eskak, mobila itzaldu dut, eske kontua da, neola zai, ze, bueno, a ber, nere bikotekidean, iloban, lehengusuan, bizilagunai, individuoe PCR bat. Porque, claro, kontua da, claro, beak laga ditula bere bi seme-alabak kanpoan, etxetik kanpo, beak jundala ospitalea bazpane, seme-alabak aizian bokailo bat jaten txorixo pamplona bat, bestiak platano bat jandu, porque vegetarianoa da, beste semea, osea, izebana. Orduan, neon zai, porque, claro, izeba horrek bialdu bertzion, bizilagunai, mezu bat, gero nei esateko bere seme-alabai positiboa izan dan COVID-ian. Buen roia bankai, COVID, prohibido. Mira, alare zer da PCR bat, ni naiz enterau. Erika. Tuxe. Osona, bai, barkau neskak, eskerrik asko, elkar zaintza da, elkar zentzura da, bidea, benetakoa. Hori da. Eta hoin berez, arduaren momentua iritsiko litzateke, berez. Baina neurria direla eta, bueno ez zaituztegu alkoholizatuko lehen esan bezala. Bai, lasai. Sentsazio antzeko bat sortzeun beste ekintza baten pentsa deu, Zerrek erotze zaituzte, zerrek erotze gaitu, zerrek erotzeu jendie. Zerrek. Zozketa! Bueno, atzo papeltxo batzuk banauen itun publikoan artean, eta gaur ere, papeltxo batzuk banatzea, jungo gea, ez da ezer gehiago pasako, bale? Osea, lasai eon. Papela banako ditugu eta ja. Momentuz. Baina papeltxo hauek gorde, ze bukaeran, zozketauko ditugu, bueno, zer. Bueno, dokan etorri zatenak, ze irabazteko aukera duzuen esango dizuetu haintxe bertan, Euskal Herriak argitaratu dituen 3 liburu moderno, intelektual eta alternatibo gaur zuetako iruentzako izango da, bueno, edo agian atzo egontzen batentzako, denontzako dakoagula, zer izango da, Amakai Gaztainararen 29, Lore liburua, edota Estereo Miren Gaztainaga, edota Pampiña Erika Olaizola, guau. Zenuten espero, que pasada. Ai, nola notatzean hau gratis da kaula txian bai. Claro, gero atzoren genuen aurkezpen hau eta esan genuen, ai, que pena, iraiak ez dauke liburuik. Momentuz. Hor esan genuen, claro, eta horrean nahizekoek emate bali maigue beste saio bat, eta berriz ez zozketa. Zakit hori oso probablia da, baina, bai. Bueno, baina gertatze bada, orduan, bazkaltzea. bazkaltzea junginen elkarrekin, da horri bueltaka esan genuen, jazta badakeu. Bakau. Urrungo zozketan, iraiakin kafe tertulia bat, mano a mano. Oso pertsona interesantia naiz. Igual ez tomate baina. Bai, emateu. bueno, eta gu zenbaki jamarako ditugu. Dana ingo ditugu, Erika. Bai. Bueno, zuek banatzen zuten bitartean zenbakiak, egun hauetako estilo guztitako enpatxuak eta geo, gaur, garai hauekola norberarentzat duten esan nahi sakonak hausnartzen ibiliko gea. Besteak beste, ez dakit iraia, igual plano intimoago batian, igual plano vulnerableago batian, sensibleago batian ez dakit? Bai, pixkat, mazapanak alde batea utzi eta mazaparen arrastu hori gure barrenetan nola sentitzen dugun ikusteko unea, ez da? Behar deu pixkat, ez? Noa eramaten gaitun, mahatxaren arrastu horrek, aztarna horrek, pipita horiek. Bai. Eta zorionez, ze bestela gure bla egongo gea, gure ahotsez gain beste ahots batzuke entzungo juzute, eta programaren amaieran zueire galdetuko dizuegu, hasi que pentsatzen jun, baita ere, nervioso girez jarri, pentsatzen jun abertze erantzun esan izango juzuten, azkenean galdera hau izango baita. Ze zentzu sakon dute Gabon garai hauek guretzat.
Eta niretzako gabonak simbolizatze be asko infantzie, fantasie eta umetako sinesmenak. Bai, asko, eta egia da gabonak etortze genien batzutan, haurtzarue simbolizatziez gain, desiatzetela berriz ume izetea bueltatzie. Bera, aurragoan nintzanean, bereziki urtezar gaua gustatzen zitzaidan, garai bateko aspaldiko baserritako menua afaltzen genulako etxian, eta pixkat, austeridadiakin eta, gure arbasoek gabonak ospatzeko zeukaten moduakin lotzen induen garai honek, eta, zerbaitekin lotzekotan horrexekin lotuko nuke. Eta gogoratu galdera hau bera egin deula sare sozialetan, oraindik ere erantzuteko parada baezue, kamikaz baja edo nola esatez adio euskeraz, baxua kolektiboan, ez da, kamikaz kolektiboa jarri eta Instagramen hortxe dago. Eta erantzun bertan edo etiketatu. Eta irakurriko ditugu zuen erantzunak gustu handiz. Eta zuek pentsatzen jun geroako, Txan. Hori bai, zuek pentsatzen jun, ze gero bai. Zuen tarti eukiko ez gu saiatzega danai ahotsa ematen. Hori da. Ahotsak ez, ahotsa danai ematen. Askatasunez esan dugun bezala, ez da? Baina egia lehen esan deuna, gu kamikaz kolektiboan galderie luzatze dut, eta jein horrek ez tiguran zuten ze, dazkegu oso jarraitzaile soso batzuk. Erika, berriz hau. Hola ezin da, Erika. Ez dut uste bidea denik. Gonzalo musika mesez. Sartu. Recibo sus señales, las mías van en clave. Están hechas pa' unos pocos que lo saben. De nada me vale esta jauría del lobo. Solo quiero ser su reina de Saba. Ni tesoros, ni templos, ni esclavos. Pero si tú quieres un imperio te lo hago. Pero si tú quieres un asedio te lo hago. Pero si tú quieres un naufragio toma. Hay que ver qué raras que son las personas. Tú tan de Persia y yo tan de Roma. Tan solo dame nuevos problemas, que me arde la sangre por todas las venas, que yo te lo solucione, mi pana, fieles como los primeros cristianos, yo con la katana y tú con las manos, vamos a parecernos a Rómulo y Remo. Nada funcionando, quiero a mi lado, nada funcionando, quiero, tan solo los mensajes que he descifrado, candelabros y los pocos que he encontrado. Nada funcionando, quiero a mi lado, nada funcionando, quiero. Solo los mensajes que he descifrado, candelabros y los pocos que he encontrado. No te acerques mucho que todavía quemo. Si preguntas no sé quién ni que no estamos, que nos fuimos, que ya nos veremos, que mañana vendremos con las manos llenas. A mí me gusta cuando te revoluciona y que ves que malas que son. Elkarrizketa esklusiboa, fikzioa. Eta orain bai, orain iritsi da momentua, unea! Wow! Azeo orea gurea historian lehenengo aldiz izan baita elkarrizketatua! Gurekin primizian eta esklusiban lagun ikusezina! Txalo bero bat! Berarekin batera etorri den itzultzaile ekarri du, Maialen Hackelberg. Txalo bero bat beraren ere, Hackelberg Maialen. Entzuleok, lasai, badakit. Geratu zarete, zur eta lur, hau, sekulakoa da. Eta zuek beste aldean zaudetenak lasai ez duzue ikusten baina, gero bideoz jarraitu ahal izango duzue. Sekulakoa ez da, Michael Bark. Bueno, ikaragarria, hemen nonbait egongo da lagun ikusezina, ez dugu ikusten? Ikusezina baita, bestela hilitzak ikusezina izango, ez da? Bueno, arratsaldeo Maialen eta lagun ikusezina. Lagun ikusezinak ez du hautsik, edo ez behintzat gu bezalako ahots hegemonikorik, ez da? Maialen Hackelberg bere itzultzailea izango da. Eskerrik asko, Maialen, beste behin ere. Kaixo. Ni pixkat urduri nago, Bai, hori da, nik berez seguruak saltzen ditut.
baino, bueno, bere txikitako lagun mina naiz, eta bizilagunak izan gara betidanik, eta favorea eskatu zidan, eta tira, hemenago. Eta esan Maialen, esaigozu denoi, zein da lagun ikusezinaren itzultzaile izateko sekretua. Zein da? Esan! Esan bezala, umean nintzeretik ezagutzen dugu elkar, umetan denok ditugu bai lagun ezkutua, lagun ikustezinak, eta ikusi ezin diren, baina dauden guzti horrekin harremantzeko gaitasunak, heldutzen goazen enean, galtzen goazenak. Oso interesgarria. Sekulakoa, eskerrik asko Maialen. Orduan, nola izango da mekanika ulertu dezakegu denok? Ez dakigu non dagoen lagun ikustezina. Ez dugu ikusten eta. Orduan, nola izango da mekanika guk zuri galdetzen dizugu eta zuk guri erantzun edo nola da asuntoa? Bai, ados, bai. Hori egingo dugu orduan. Horretara etorri naiz, ez da? Sekulakoa, ditut hileak horrela. Sekulakoa. Bueno, orduan hasi egingo gara, ez da? Hori da, hasi egingo gara. Bueno, lagun ikusezina. Fama izugarria duzula, entzuten du ongi? Ikusten du, ez du ikusten, baina berak entzuten du ongi? Bai? Edo altuago hitz egin behar da, ez dakit? Ez da volumen kontu bat, berak sentitzen zaituzte eta ni arduratuko naiz, berari esaten, bai, jasotzen du, bai. Lagun ikusezina, badakigu fama izugarria duzula mundu osoan zehar, eta esan nahi dizugu, ohore bat dela hemen gurean izatea. Bale, esaten du eskerrik asko, eta berarentzat ere plazerra dela hemen egotea, oso eskertuta dagoela, ez baitu bere bizitzan orokorrean errekonozimentu handirik jaso, eta bai, aukera ona dela hau horretarako. Soto, segi. Segi, nik segituko dut. Segi, galdetu zerbait. Azalduko liguke errekonozimentuaren kontu hori? Zertan datza errekonozimentuak? Nora begiratuko dut? Birari nahi diotekin. Momentu horretan amendik dago. Non dago? Esaten du Olentzero erregeak, Papa Noel, Perez Agutxoa, guztiek dutela bera baino errekonozimentu gehiago, eta jendearen ahotan daudela etengabe. Horretan komunikabideek zerikusi handia izan dute, beraiek elikatzen bai dituzte, Olentzero eta haue bezalako figura horiek, eta noski, bera oso eklipsatuta dago eta sentitu da horrela, eta noski, jendeak zer egiten du, jendeak beti egiten du amen komunikabidek esandako guztiari, eta... Joder, Olentzero erregeak, Pope Noel, horrela enumeratuta gainera guztiak dira gizonezkoak. Wow! Hausnarketa hau enuen sekula egin, ez dut piperrik ere ikusten unekin. Gizonezkoa, zara zu ere, galde diezazuket. Zure generoa zein den? Txalorea pixkat gure apurtu da konexioa, galdetuko diot, nik galdetuko diot, bale? Bale, esaten du bere generoa anitza dela, bere identitatea bezala, gaur egungo kontzeptuetan sailka ezina, eta ez du narpen handirik jasotzen gaurko gizartean, beldur handia dago gizartean, betiko binomio horretatik ateratzeko eta irteteko, eta lagun imaginarioarekin beraien artean elkarte bat sortu zuten ikustezinen artean, baina ez dute lorpen handirik jaso orain arte. Ikaragarria, unkitzen ari naiz, zainbeste kolektibo minoritariok uler dezakegu hori, ez da? Uler dezakegu? Kazetari libreon komunitatekoak badakigu zer den hori, ez da? Hala da. Zera, Hau nahi gabea. Ikusezintasuna dominatzen dugun eremua da. Eremua da. Eta
badakit zer den, hitz egin eta inork kasurik ez egitea. Zoritxarrez, baina... Zoritxarrez. Bai, edo, zuk hitz egin eta aurrekoak barregarritzat hartzea zuk esan duzun hori. Hori ere pasatzen. Ez egin negarrik, sensible gaude. Ados, ez da negarrik. Arraitu egingo dugu, orduan. Ai, jarrai dezagu, bai. Zu nola sentitzen zara? Ni edo bera. Ez, Osea, bera zure gandik pasa, osea... Baina, zu hemen etzara gaur elkarrezketatua. Baina niri begira zaudete eta Ez ez dakigu nora begiratu. No. Ez, orain ez dago hemen, orain dagoan. Non da? Zuen atzean dago. Akaso zu ere horrela sentitzen zara lagun ikusezin? Ninguneatuta? Egia esan, apur bat unkitu da, bai, unkitu da. Oso sensiblea da, hori da bere ezaugarririk ederrenetako bat. Hori nik esaten dute, nik gehitu duz, berari etzaio gustatzen bera horrelakoa izatea, Oso ondo. Ai, bueno, ez dakit ez da, bai, orain jarraituko dugu bai. Lagun ikusezin maitea. Nola hasi zen? Zure ogibidea. Eske dago oso frekuentzia, ari zai kostatzen, kanalizazio hau egiten, baina banabil. Esaten du, beti izan dituela ezaugarri fisiko hauek. Txikitan, bere lagun bat ikaskide batetaz maite mindu zen, eta kriston lotxa ematen zion opari bat egiteak, baina desiatzen zegoen. Eta orduan, berari eskatu zion favorea, eta alaxe izan zen. Bizipen honen ostean, hainbestekoa izan zen eman zion betetasuna, bere ogibidea deskubritu zuela. Zortzi urte edo, bai, zituela oso gazte. Zortzi urte? Hala ere, batzutan liskarrak sortzen dira, eta hori ere horrela da, eta esan beharra dago, Esan beharra dago, liskarrak sortzen dituela, bere opari kontu horrek. Bai, berak oparien asuntuari beste buelta bat eman zion. Bera honestidadearen oso aldekoa da. Gaur egungo gizarte hipokritaren aurrean, familia, lan eremu edo lagunen artean ematen diren hainbat harremanetan gertatzen den hipokresia azaleratzeko nahia du berak. Naiz eta badakien batzuetan hori ez dela oso atsegina. Ja, haizu eta ikusezina izateak bere abantailak ere noski. Baditu noski. Izango ditu. Esaterako bururatzen zait bat... Supermerkatura joan eta lapurtzea. Adibidez. Edo pasaporterik gabe edo zeintokitan sartzea, ez da? Baita ere. Hori... Zagaldera... Bai, egia esan, bai, nahi duen lekura sartu daiteke, bera, bai, hori horrela da. Baina hori ez omen da zerren soluzioa, egoerak asko kezkatzen dio, Hala ere ez du gehiegi sartu nahi gai honetan, asko mugitzen duelako, gai honek, gertutik ikutzen dio berari. Zentzutan? Ikustezin bezala harreman zuzena du beste ikustezinekin eta egoera honetan gertutik bizi izan du ikusiak eta entzunak izan ez diren guztien prozesuak. Falta izan diren ahotsak eta eztabaida publikoa esaterako zentsura asko egonda. Ez ikusteak edo ez ikusi nahi izateak ez du esan nahi ez daudenik. Wow, Maialen Hakelberg putzu sakonak dira horiek, Eta ez dugu denborarik horrelako hausnarketa serioetan sartzeko, eta gainetik ibiltzekotan hobe zibili, Alaxe da. Esaten ari dira denbora amaitu zaigula, Bai, esaten ari dira. Hemendik esaten ari dira denbora amaitu. Bai, pingan hilorik ez dugu. Hemendik esaten ari dira, energia gastatzen ari zaiola eta gaurkoz nahikoa dela. Guk sentitzen dugu berotasuna, Bai, sentitzen dugu. Bueno, agurtu egin gora, mila esker. Eskerrik asko benetan bihotzez lagun ikusezin eskutu. Non dago? Agurtu nahiko nuke. Amen. Eskerrik asko, mila esker, gurean izateagatik. Inspiratzaile izateagatik, eredugarri izateagatik. Mila esker.
eta ber kanpoko ahotsek zer dioten, ze zentzuzakon dakae gabonak zuentzat? Gabonak nik iluntasunaren bukaerarekin eta argirantzako bidaiaren hasierarekin lotzen dut. Horregatik etxera itzultzeko garai ezin hobea dela iruditzen zait, eta etxera esaten dudanean, zentzu zabalenean ari naiz, norberen baitako etxera itzultzea, familiaren etxera itzultzea, gertukoenen etxera hurbiltzea eta horien guztien goxotasuna sentitzea, gero hortik argirantz bidaia egiteko. Niretzat gabonen esanai sakona solstizioarena da, argila datorrela, eguna luzatzen hasteala, eta beste aldetik, eta honekin lotuta, eriotza eta jaiotzarekin lotura edukiko luke. Jaiotza eta eriotzaren zikloarekin, etengabeko zikloarekin. Hogeita bosteko bazkarian koinatuarekin siestran ibilizara? Feminazia deitu dizu? Etzazu listurik alperrik xautu. Hona hemen, azken teoria feministak biltzen dituen audioliburua. Eman playri eta gozatu bazkariaz. 30 baino lehen erosten baduzu, zure koinatua afoniko utziko duen pilula doan izango duzu. Bueno. Bueno, oin reposito. Ondo zabete. Bai, ondo guaz. Baguke, erantzun berko diogu aldera horrei, ez? Azkenean, ze zentzu sakondakaten gutzako gabonak, neskak? Piskat gure elkarrezuetatxo bat dioela hasiera emateko igual Erika. Nei, bai gertatzen zait pixkat, zentzu sakon horrekin konektatzeako bidea, ez? Piskadala ez zezuen ondoren nien dator, behar bada zentzu sakona, edo azpitik dao zentzu sakona, ze nahiko nuke azalera egotie, baino benetan gabonetan asko kostatzen zait zentzu sakon horrekin nolabait konektauta egotie. Ze netzako badie fetxa batzuk, dana daula oso goien, dana da estimuluz betie, dana da zaratie, dana da jana, dana da gehiegi, ezta? Eta egile da, alare evoluzio bat badao, nere baitan. Zer lehen askoz parranda gehiago iten un fetxa hoetan, lehen alkohol gehiago. Baina inorrek ez duiten, Erika. Baina, bada hor baitaren bide pertsonal bat igual iten nahi naizena, ez? Ni pila bat konektatzetelako olakotan estezu eta ero kulpakin. Osea, nire burua ikiston promesa pila bat iteizkot. Baina bihartik aurrea, baina eta seitik aurrea, geho ja urte berriekin da, geho ez dut kumplitzen da, horun kiston frustrantie da ez, zenbat detox eta garbiketa, eta zenbat gauza ez, eta horun kulpak, ze bada nire baitan zerbait, como, adibidez, otamaika parrandain, eta bataia da mantxauta hasiko banitze bezala, urtieia zikine. Ja, pureza hori galduan bezala, da, kiston geskimat, hori, horren badaulako urte hasieran igual ez, como jarrita... Garbitasun exigentzia. Bai, hori da, azkenin, ja, hori dala, ez? Eta egia azken urtietan, badao... Igual baitaren neuke konexio gehiago pixkanaka, ez? Neure esentziekin, autoezagutza gehiago, eta orduan bidie bakit horretara bezala, ez? Orduan gabonetan une oro horrea behira saiatzen naiz, eta nolabait beharra eta nahia eta desio atatzen zait, zarata guzti horren baitan nire burukin konektatzeko. Eta bai adibidez, ritualak, adibidez aurreko miren danekin genuen bat, solstizioen, eta badao zerbait, ederra, ez? Eta askoz egiazkoe sentitzen momentu hori beste dana baino. Eta bain, badaket ohitura bat, ez dakit, azken urtietan, 31an, itet aurreko urtien, 31an, idatzinun proposituek letu, eta hori guztet, urte hortan, aber ze idatzinun, da, aber nun nahon. Aber azterketa superatu. Porque gero naiz akordatzen ze idatzi, ostra, hori idatzinun. Eta itet gero berriz idatzi, urte hortara behira. Orduan, badaude ez, olako minimomentuek nire burukin, esan bezala askoz benetako ite zaizkitenak. Eta geotak gehiago lekue iten horri eta besteanak benetan. Osea, bitu aprotxatzen esateko, azpeitiko megafonoiek, hoiekin, gabonak hasi bestik ezien, eta ez te soportatzen. Ez txiazpian dazkazu, ez? Bai, baina geho kale osun daude, enkarguta hartetzen zanen, dana da zaratie, estimulue, juteko azkar, juteko erosteak, ezin dut, ezin dut. Jarraitzeu egiten, musika kontu. Erika, nahi dezu bola, nahi dezu.
Bai, orduan, zentzu sakona, hola, osea, pixka lekue iten guzti horri, ez? Nere esentziekin konektatzeko, zer, baita pasira bat behar edo, naturalezekin konektau edo, Jende asko urte hasiera mendiakin azteu, ez? O itxasua baino batekin baita. Ni lehen oiten unai jakin, gero ja kaketzi permititzen, baina egia da kriston sentsazioa alzala jutia mendira, ni adibidez este konektatzen bate bakizue, juergakin eta gauzaiekin da orduan zan, hori, bitxorraro eta mendian konexioa. Ez oso juergazaliak gue. Bueno, iraia gehien bat. Bueno. Baina, juergazaliak bai, baina ez oso. Itu iraian arpena. Iraia igual gehiena. Baina egila da. Bueno, a ver, garaiak aldatu dira baita ere. Nila ez nago puntu hortan igual. Zuetzaude evoluzionatuta iraia. Igual suelto bai, baina. Baina egila da. Eta da guain, erresakak gehiago zehatzeitela, osea, jakitia ja, urrengo gunean resaka ukiko etela, gehiago resakak ez dira berdinak, adinakin, no? Geota, bueno, ez dakit zemate uno, baina, bueno. Hori zela ja komentario bat, olaia, de adinekin ez dituzun komentario. Eta hori, gaur etzea zu izan, gutxillo dazkazu, Erika. Etzea zu izan, Erika? Normalian zuk soltatzezu hor. Ez, bai. Gaztetasunan elogilua. Bai, hori da. Ba, nik egia esan, igual Erikan abestia jarri berko. Bai, Erikan abestia jarri berko. Claro, ikusi zaitut. Orduan, egile da, bitu badiaz musika honek, bai laguntzait konektatzen, hola, nire barrukin, nire egilekin, nire esentziekin. Eta hola, malkotxo batzutan bota, pixka bigundu urtu, eta hor da zerbait zetezuna, hau bai, arnastu, eta da kantu hau. Didn't I do it for you? Why don't I do it for you? Why won't you do it for me? When all I do is for you. They wanna see us alone. They wanna see us apart. They wanna see us alone. They wanna see us apart. And I just want to feel your love. And I don't want to have to share our love. I try, but I get overwhelmed when you're gone. Konektatu ete, Dana onda mankai? Bai, maite itxalo bat eskainiko jau, beak deitu zigun, Maitek deitu zigun guri. Eskerrik asko. Naizen izenean, eta aizaigu esaten mikroa pixkat hilo berde zuela, neskak ahora... Vale, perfecto. Osea, hilo... Hementxe bertan, ez da? Hori da, erikazuke bai. Eta, holaxe, listo. Ai, nire galderonen aurrean la pixkat ez dakit, gaur, kontraesan pila sortze zaizkit. Ze bat itxet zurekin, Erika, egia da, pentsatzen nahi nitzela igual ze erantzunta zerez, beti datorkidez, igual gabon garaia betire gaurik luzena, ziklo hasiera ez dakiz zer, erritualak itxia eta zurekin konektazia, baina askotan ez da lortzen, askotan oso bultzatuta sentitzenaz, igual gizarte honen ez dakitez, zesango izuet, engantxa da guztia bekin, mugikorra, tarte bat liber baldin badakat, Netflixa jarri berra, ez dakize bakizer, orduan, gelditzi horren zailtasun hortan, ederra izango litzatekela, derrepente esatia, bitxu, konektatu ingoet, eta konektatzeko igual lengo egunean egia da guk ingenula gure rituala eta laguntze horrek, kontzientzi gehiago jartzen, o taldiakin beste hainbat lan itetu gunean, ez? Baina hola bakarrik jartzen ezerari pila kostatzen zait. Osa, nahi astrologa batek esan zian, de 14 puntos, 10 tienes de fuego. Osea, a ver, zu pila badakad barruan. Hori da, imaginau, sua, lurra, aizia, eta bestia zein da? Ura. Bez, es que ura ni... Sua. Ura ni... Es que hau gestiono din, berda, Bai. Eta nola gestionatzen zu, miren, bueno, aldete bezala. programa bat. Gero, urrengo elkarrizketatuak asko lagundu dit. Bai. Eta, es que, a ver, gestillo, bada ordu, claro, erik, me encanta, o sea, meditatu eta konektau, eta super fan nazorrena. Kriston gestilloa da. Kristona. Eta ez zait errexeien. Eta hola, eta gero, nire bai igual kontua ben aurrean jartzena zenian, gabon kontuak, horren die urtiak aurrea inala,
fetxakorren igualak dia, ez? 24, 25, 28, beti da hori ez? Eta egia da nire izaera ez dala bat ere oire ez? Niraz pixkat igual azkeneko, gaur pentsatzen eritzen gozabetan, niraz azkeneko momentuan erabakitzen duten hoietakua. Badakigu, Miren. Eta azkeneko momentu arte. Izango jot, ba? Incluso berandu zen. Ja momentua iritsi danean, da bestiok momentuan gaudenian, oandik bea ez da momentuan. Baina eskubideare bakatolako izateko. Badakazu. Beretan. Eta egia da gustatzen zaitela. Azkeneko momentuan erabakitzia, pixkat nire, zena ez zen nahi. Eta gero, askatasuna izatia, nahi deten nahiteko. Osa, nik ustut hori, denak izan behar dagoen askatasun badala. Kardu nahi, gabonan gauza, hoi eske ez. Ez diet bat laguntzen geho, nekin konektatzen, nahi zena ze, orduan, suan artean, horren artean, ez da erresa. Ez da erresa, nahi arrastra bitoi adibidez. Osea, karo, guain igual, ez baino, 31 parranda, ez dakize, ja poteua, ez dakize, klaro, ja basoaz, ja... Arratzaldeko 7 gelditzezea, hartzezu bestia, eta ja fairazoaz, eta ja eraman itezaitu. Osea, txampainan burbujita bezala, eta ja galdu itezea, no? Egia da, azkenengo urtetan, pues igual ja resakekin pentsatzen, eta esate, me merece la pena. Pena merezi dit. Bai, hori da. Ondo eontzea. Traduzioan. Baina bai, eske eraman ite zaitu, porque daude pentsatuta hortako gaina, ez? Osea, eske izaera kontua da, ez? Zenik burbujita... Baina hortako pentsauta daude, zaiazu hori. Hortako pentsauta daude. Hortako pentsauta daude. Eske hori naizun erantzutia, osea, de repente galdera retoriko bat itaizu. Hortako pentsauta daude, eta zu, bai, baina... Ni nerera. Bai, hortako pentsauta daude. Osea, deskonektatzeko guandik. Nik uste baietz. Osea, nik kriston deskonexioa sortzei. Jendia mozkortzeko, jendia... Ospatu inberda, no? Eta ospatu zer da? Ospatu da, jendia eran, jendia... Exzesua. Hori da, ospatu. Igual ospatu, ez tegu lertzen beste zentzu batia, baina... Bai, inkluso baita ere euforia hori beste leku batetik bizi, naiz eta, ez dakit ez? Ez duen beti euforia izan ber. Baina horrea eramatea. Ja, claro, eta konektatzen bazu errex euforiakin, burbujita. Globo bezala. Ni azkenengo urtetan emateit, batez ere urtia bukatzen ari dan hortan, limpieza egiteko, osea, garbiketa etxian. Osea, ordu jartze zait, zea bat, urtia bukatu baino lehenuo, etxia garbitu, baina ez garbitu azulejoak eta hori, ez, gauzak bota. Osa, orduan armaioak irekitzi dute, erropak, ez dakize, trasterilloak, kajoiak ireki. Sartze zait, baina gaina modu, ez dakit... Ansioso baten. Bai. Bai, eta orduan da, como, ostia, 30 baino lehenu inberdet. Gaina sartzek asuntori de 30 baino lehenu espaititen, ostia, geizki. Ni horrekin horren naiz, fatal. Osea, nik nire ritual propioa sortzitu, eta gero, kriston talibana naiz ritual hoiekin. Eta da, como amankai, mesedez, apurtu, gogortasuna ez. Eta orduan horreote naiz. Eta, kefa, osea, jartzen badimet, 26an itetau, 26an inberretau. Eta azken urtetan, hain naiz pixkatori aligeratzen. Flexibilitatea. Bai, saiatzen hain naiz, ez beti lortzen, baina bakizue ondo. Bai, Mirentxu, hor, bazeon zure abesti bat, da izen una ekarri. Asko fluitzen ze ondo. Bai, ez? Nik Beyoncé abesti bat hartu nahi nuze, ez dakit nik haunditan Beyoncé izan nahi, ez? Orduan ba, venga, Beyoncé. Ez da horrexea, So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now.
Erridikulua egin izanaren errudun sentsazioa daukazu? Esan beharretzenuena ozen esan duzunaren errudun sentsazioa daukazu? Familiaren aurrean pakete bat zarela sentitu duzu berriro ere? Sartu ezazu glizerina ipurtzulotik eta kakao dena tita batean aterako duzu. Garbi sentituko zara. Hoxe, nik glizerina... Garbi, glizerina ez dut sartzen, baina... Eske zeharra izango zen hori existitzia, Batzutan gertatzea natural barkau. Bai, bueno, nik gehiago konektatzen gabonetan, sakontasun horta sakon rollo hori 30akin gehiago, urtean bukaerakin, solstizioakin baino gehiago esango nuke. Eta hori ni solstiziokoa naizela, udaberriko... Bai. Udarreko ez, udarako solstiziokoa, baina, en fin, gehiago konektatzen 30akako horrekin, ez da, hori, garbiketa inberri izana, inberri izatea balorazio hori, ez? Hori oso sometikoa da, no? Balorazio batekin zer egin dezun urtean zehar, ze gauza lortu dituzun, zer nahi dezun lortu urrengo urtea begira, peligroso xamarra dela irutzeit baita ere, baina inite deu, nik behintzat initet. Ritual batzu, irakurtze ditut, ite ditut, A ver qué pasa. Eta suerte pixkatekin ez baldin badakat resaka, urteia azte dugu, pues, bueno, esan Poteatzen. Urte bat gehiago. Poteatzen baitaren guardia egila da. Baina, egila da, gero urte berriakin sartzeala beste onda bat, eta da urte berria dator, beste urte bat dator. Osea, denbora aurrera doa. Beraz, norantz noa. Beraz, ze bide. Beraz, polita galditu zaita. Oso. Bai, Esan dezuna da, resaki ez dakezunien galdera horiek. Eta dakatenian, eta diferente ateatzea, bueno, resakakin edo resaki gabe galdera hoedanak, pues, diferente eroitzeia baten gorputzean. Baina, bueno, egia da, bai, urte berrilla, eta ja, denbora pasatzen aidanan sentsazio hori gerota presenteago eukiko banu bezala. Ez dakite zuei pasatzen zaizuen. Hombre, hori denbora guztian. Eta atzo komentatzen zenuna, Erika, ez? Urrengo urtean berriz danauko ongo gea hemen, eta holako gauzak. Zein dezu? Arrugitak estiratzeren izan. Zera, mankek esan du denbora guztian, dari pixat, beste gabe. Bai, adinaren zama, ez? Gure ezin da ez herrin hemen, ezin da ez herrin. Ez, eske, de repente hola, esan, ze gestua izaititen. Denbora estiratzen izan. Estiratzen izan. Bueno, bi emakume dazkau, hortik, bi aldu izkiguenak, behaien... Eta bai, gabonetan nore bipolaridadik urten etxen dago, ez? Batetik naz ume bat, eta batzutan ilusio egitzen dut, beste batzutan tristurio egitzen dut bai, beste batzutan konsumismo, eske, bai, irabazi etxen hau, eta beste batzutan nore alde kritikupe urten etxen dago, eukitzen dutarako pure bat egin nore pertsonalidade guztikin, gara hauetan, terrible izaten dela. Zentuten ez tamagotxi baten monontxe neharrez, ontxe barrez, eta ontxe posik, eta ontxe triste. Baina orokorren ikustut positibo dela, ez? Gabonak niretzako batez izaten dira oporraldi bat. Holan, nahiko luze eta iluna itainatan negu baten aurretik apur bat deskansatzeko aukera bat. Inguruko jenteaz apur bat elkartu eta ostean motxila bat prestatu eta egun batzutan etxetik ospaiteko momentu bat. Beste zer baino gehiago. Eta bueno, gabonak goxo hartzeko, nik musika politiago aukeratuet. Baldakau, musika polit hau. Beste aurkezten dut. Bueno. H musikariaren abesti bat aukeratu du Iraiak. H. Badator. Lehenengo diskoa, bai.
honek iten hau akau, Ireia. Osea, akau. Gabona zer da, resurrekzioa. Resurrekzioa, ni nahiko lan eukitzet, osea, batzutan ez tegit nere burua sakrifikau erroten nun, osea, ez tegit gara, bai, ez da, miren. Zer? Eso, neiz, sartzen zait, kriston bipolaridadia. Atzo esaten bezala bipolarra naiz Gabonetan. Alde batetik hori nao, movida hortan, dintando. Pero beste aldetik nao, zen mierda da hau, zeatik iteta hau, ez daka zentzuik. Eta netzat, nire zentzu sakona da, osea, de repente, nei bai etortze zait gainani, naiz fuego, superleo. Bai. Orduan, niretzat, momentu hau da, solstizioa pila bat sentitzet, osea, 21 eta 2 hortan betioten naiz, eta hor bat, nahi tortze zaitolako behar bat barrura sartzeko, osea, izango nitzatekela kobazuluan sartu, eta handik ateako ez litzaken persona horietako bat. Hori da nire zentzu sakona, osea, netzat izango litzake como jaso hor, goxo, ez musika hau entzuten, porque ez dela madre mia, baina bai hor barruan goxo, baina sentitzen naiz erabat bortxauta, ze demora guztian da, bultza, benga, erten, benga, jendiakin egon, ze polita dan dana, ez dakizer da, bai, igual polita danik, hola sentitzet, baina beste erabatea sentitzet. Eta horrekin eoten naiz, tope desubikauta. Osea, da desubike bat, akojonantia. Ze da nire zentzu sakona izango aliz bezala alrebez. Osea, onberdet jendiak indemora guztian eta egon nahiko nuke bakarrik eta gorde eta. Osea, hori da. Ereki ezazuko bazulo bat. Inkoet. Hor, zestu amazkan. Badazka. Eraikitazion, ja. Eta orduanik, Hoi okupain berdu. Kuriosua da, baina aldi berian sartze zait. Osea, barrura eoteko gogua, eta gero bai entzuten ten musika dana izatea oso gora. Aukeratu dezuna. Txako bazuen ordu festa ona montatu dituzu. Festa ona, baina, eske kontua da, claro. Eguzkia aida, osea, oain astea berriz jaiotzen, ez da? Gau ilunena dator, eta ni, como buen fuego, egoten eiz jota hola. Eta orduan berde, itzaldura hori pizteko, badibidez, hau, nati bat, ez? Bai, mafiosa bat. Sabe tanto de mí, dale jura que jura. Si pongo mano en el fuego por ti, me la quemo segura. Se rumorea que hay dos clases de pendejo: el que habla por la espalda y el que se mira al espejo. Y yo le pregunto al cielo si algún día alguno se atreverá. Si tanto miedo me tienen, ahora ténganme de verdad. Voy a ser mafiosa, la amará. Beste emakumei gehatzaltzaigu entzuteko, badazkau, ez da? Bai. Honen zentzuari dagokionez, pentsatzen dut gizakiok behar ditugula momentuak ospatzeko, denbora garaiak isteko, prozesuak ere bai isteko, eta pentsatzen dut jatorriz Gabonek zentzu hori izango zutela, baina guk nolabait nahi dugunez, ez, gainean daukagun kultura judeo-kristian honetatik aldendu, pentsatzen dut Gabonetan beste dinamika batzu jarri beharko genituela martxan, benetako eta barruan senditu ahalko nukeen zentzu bat izateko. Ze zentzu, gizarteak beti jakin du neguko hotzean eta isiltasunean bertan barrun bizitza berria sortzen zela. Nere ustez hori da ospatzen deguna, jaiotza eta hasiera berriak. Etxeak, kaleak argiz eta alaitasunez betetzen ditu, jaiotza berezi bat ospatuz. Ospakizun haue gainean neguko solstizioarekin batera gertatzen dira. Eta erabildezagun indar berezi hau gure desio, gure ametsak eta gure
proiektuari lehen arnasa hartu dezaten. Algo está cambiando en mí, presiento. Algo está cambiando en ti, lo siento. Me voy a buscar una luz para iluminar todos estos momentos, dejando todo lo que tenga que dejar y seguir creciendo. Soy lo que tengo que ser. Oain bai, realista izango da oaingo elkarrizketa, ja lagun ikusezina jagurra eman da geho. Elena berezi hartua, salamero dakagu gure artian. Bea, Kriston hori adagutzako bere hemen egotia, eta Kriston poza ematei, gu asko maile degulako aparte, eta Kriston profesionala dalako. Hemen itzein berko dezu, hori da? Eta nik zuek. Ingo etolako sarrera aurkezpen bat, ze bere olako lista nahiko luzia da, dietoterapian lizentziatua da, dietoterapian, naturopatia, kinesiologia eta masaje ayurvedikoan formakuntza egindakoa, baita hainbat terapia emozional desberdinetan ere, besteak beste, lore esentziak, zure kasuan Chalice Welleko esentziak izan ziren, Inglaterrakoak, EFT, tapin, reiki, konstelazio familiarrak, eta biomagnetista ere bada bera. 2008tik eguzkiloreak gune holistikoan egiten du lan, Donostiako Gros auzoan, eta hainbat pertsonei laguntza terapeutikoa eskaintzen die eta barruko suak gestionatzen laguntzeie. Gurekin hemen, Elena berezi hartua! Bueno, Elena, hasi bergo ganun batetik. Ze placer, eskerrik asko gonbitia, ze hau berez marroi bada, ulertuko ezuen bezala. Gu gaude urduri hemen zuen aurrian oso rarua da bestiantza lan aitea eta zuentzat, eta derrepente eskerrik asko, Elena, hemen egoteatik. Zuei. Elenakin apur bat hori hausnartu nahi genuen, da hortarako gonbidatu dugu bera ere, eta berak baiezko eman zigun, apur bat ari garen honetan, ez nola Gabonen beste esanai bat, beste esparru batzutara irekitzea, eta hortara abenturatuko gara orain. Ze atzo adibidez, ibili ginen aintzan erkiziakin, eta pixkat Gabonen iruditegi erlijiosotatik pixkat aztertzen ibili ginen, nola jundan aldatzen, eta, hortikan ibili ginen, eta gaur, beste iruditegi batea jungo gara, ez da, Elena? Bai, ni uste baiet. Era bat. Ni uste baiet. Bai. Ni Maialen bezala nator, urduri. Hola! Vale. Eta, nik mai gainean jarriko deten ikuspuntua, oso ikuspuntu desberdin bat nik uste dala. Eta hasiko naiz esaten, Gabonen jatorria, solstizioa ospatzen zuten erromatarrak, solstizioa ospatzen zuten, eta jai hoiei deitzen zieten Saturnalak. Saturno jainkoari eskainitako jai hoiek ziren, ez? Eta astebeteko jaiak ziren. Eta esklaboak ere bere jai zuten, bere askatasuna ere ospatzeko moduak, kaledanak esaten zuten ornamentatzen zutela, eta jai nahiko ederrak izaten zirela, ez? Eta alde hortatik, 4. gizaldian, papa batek, Julio lehenengoa, uste dut, izan zala, nola ezin zuten paganismoarekin, aldaketa hau egin, erabaki zuten, eta hau, adibidez National Geographic-en ere aterata dago, erabaki zuten, Jesusen jaiotza jartzea, solstizioan, jaiotako pertsona bat izan zalako, maixu bat, ez dakize, eta bakize. Eta ordundik, habituaren edo ohituraren bitartez, erlijioaren bitartez, eta hor daukagun erlijioa, gure erlijioa, erlijioa, katolikoa, gainean, beti hori gogora arazten digu, Jesusen jaiotza.
Claro, aprobetxau zuen hori. Bai, eta pagano hori, indarra sakalako kristona. Kristona, bai. Kristona, nunca mejor dicho, es, hori da. Eta Kristoa jarri zuen hor, eta ya está, soluzionau. Bai, hori, pixka bat ikuspuntu hortatik, solstizioa izaten zan, eguzkiaren jaiotza, lehen komentatu dezuena, eta norbaitek ere komentatu duen moduan, eguzki berri baten jaiotza urtero, eta claro, espiritualki ere eguzki berri hori gure bihotzetan dago. Hau da, urtero daukagu aukera gure bihotza irekitzeko argira. Eta orduan, aintzinakoek bazekiten hau. Eta bere erritualak, zeremoniak, egiten zituzten, suakin, Saturno adibidezan sua eta eguzkiaren eta nekazaritzaren jainko bat. Baita ere Apolo, bai? Eta gero segun ze Egipton ere zuten beste jainko batzuk, eta Grezian zuten Kronos baita ere, purifikazio jainko bat zela. Eta azkenean badakigu, aintzinako erlijioak edo zeremonio desberdinak egiten zituzten kulturak, naturarekin oso konektatua zeudela, bai eguzkiarekin, sua, ura, haizea, lurra, eta hori da pixka bat gure ikuspuntutik, nire ikuspuntutik pixka faltadana hemen, konexio hori. Nik azkenean egiten detena da lan hori, lan terapeutiko hori, jendeari pixka bat bere moduan, lagunduz, eta bere eguzkia irekitzen, laguntzen. Ni neurea irekitzen, noski. Claro. Egia, orduan ni enoa hain urruti, kobazuluan sartze hori, claro. Bai, oso da, hor ziklistidadea daukagu. Eta aprobetxatzen ordaindu gabe. Zer? Haize aprobetxatzen ordaindu gabe. Bai, hori da. Bale. Baina bota. Ez, esan nahi du, askotan bai gizartean nola dagoen irudikauta edo igual ni sentitzen naizelako arraro hor batzutan badaolako bultzatze gaitula juergata, ez dakiz zerreta, hortara, eta igual horrek ere ez digula usten entzuten, barruko zer hori, edo eguzki hori, edo nola? Hala da, bai. Azkenean, soziedade hau dago pixka bat egina, gu deskonektatuta bizitzeko. Bai, mugikorrak, telebista, hainbat, ez dakit gauza, guri estimulo asko hori da. Atentzioa, eramateko kanpora, barrura, eraman beharrean, Eta ondo dago kanpora eramatean, asko gustatzen zait ere kanpora eramatea. Baino bai barnera baita ere, garrantzia handia dauka barnean, zuk esan dezuna, kobazulora, oin momentua da, kobazulora, ere joateko eta ateratzen, poliki eguzkia handitzen den adina gure bihotzeko eguzkia ere kanporatzen, dijoa. Eta hala izatea urtero. Ze gertatzea, jende asko ez dala konektatuta sentitzen, ez daki zer den hori. De hecho, askotan gertatzea ez daki zer esaten diazun, eguzkian, ere bihotzean, ez dute zer ulertzen. Vale. A ber, zer pegi dauden, hemen. Bai, hori nahi nun behitu. Maskabileekin ez ditugu ondo txekeatu. Claro. Horri junpetan goxo zaudete. Geho jetxiko gara, bera. Lasai. Bai, zegia azkenien kobazula ora edo barrura aite mugimento hori pixkat ausartara izen bertzala, zure buruekin, zure itzalak, edo ateatzalako zure demonio horiek, eta hori transitatzie, ez gaude batzutan hain prest hortako, ez? Ez, beldurra dagoelako, beldurra handia daude, eta azkenean beldurrak mugatu egiten gaituzte emozionalki. Eta bai mentalki baita ere ez, hor daukagu, lehenengo dauzkagu pentsamenduak eta gero emozioak bihurtzeia. Eta askotan gure beldurrak ez baditugu lantzen edo ikusten edo begiratzen, gertatzeana da hori, denbora guztian behar degula kanpora. Baina egila da beharra daola pixkat barrura joatea, gure bihotza eta gure itzalek ere ezagutzen joateko, eta horrela gure bizitza gure propositoarekin edo intentzioarekin bat egiteko. Eta askortan propositoa da hariman daukagun zerbait.
Eta askotan gertatzea ez gerala konturatzen zer dan hori. Baina baita ere gertatzea gure bizitzetan, gertatzen zaizkigun gauzak, ere informazio handia ematen digutela, baina gu interpretazio bat egiten dugu segun ze beldurrak o pentsamenduak edo patroia dauzkagun. Eta orduan askotan ez dugu oreka aurkitzen, ez dakigu nundi joan, batzutan esaten dugu, egin deta hau, zendatu deta hau, baina berriz errepikatzen da. Azizke hor, badakigu ez dezula ezer oraindik zendatu horrekin zer ikusi dituenik. Aukera daukazu berriro ere begiratzeko, eraikitzeko zendaketa prozesu bat, terapeutikoa, eta azkenean pozik bizitzeko. Bai, ze hor burue da etxairik handiena. Handiena. Karo, osako, bazulo bat ere, eta zure burukin, eske burue da azkenien, une oro esan dezunez, gure narrazio propiotatik bizigea. Bai, interpretazio hori da. Interpretazio hortatik, ez? Potentea, bai. Eta hori aldatzea ere nahiko zaila izatea. Karo, lanketa bat da. Lanketa bat da, bai. Propiotatik eta baita ere, osea, kanpotik datozenetatik ere bai. Osea, esarritakotatik, ez? Fetxa hauetan adibidez hori da, ez? Jak gidoi badakaudanok, osea, badakigu ze egutegi dakaun, eta jarraitu berdeu, eta hor ja, karo, niretzat behintzat hor da otalka, ez? Edo baita ere, horren barruan daon, iruditegi dana, ez? Zeleno adibidez ez du komentau, baina nahi garai hauetan beti moitze zait, ze familie eredu dia eredugarriak, ez? Edo ze emakume klase dia eredugarriak, eta garai hauetan beti, de repente, idea horrekin dakat kriston talka, ez? Zein naiz ni, osea, 50 urtekin jolasian jarraitu nahi deten emakumea, ez? Eta, klaro, hori da, kanpotik datozenak ere bai, konstrukzio hori. Eta gure familitatik datozenak, askotan, garrantzia handia daukate gure bizitzetan, eta gehienetan ez gea konturatzen, informazio hori, ez, familitik datorren informazio hori, ohiturak, pentsamenduak, ez diala guztiz gureak, bakarrik guk hartu egin ditugula. Eta azkenean gure askatasuna, benetazko askatasuna mugatu egiten dituztela, modu handi batean gainera. Orduan gauza da, gure beldurrak ere joatea onartzen, sendatzen, proiekzioak ez egin hau da, ez da bestearen errua da nire erresponsabilitatea, nire bizitza, eta hori asko kostatzea. Normalean esatea ez bere mina da, ez nirea da, ni daukat hemen nire muga, eta hori hasten geanen egiten gure bizitza nahiko aldatzen da. Aztea aldatzen, zuet dakizuen bezala. Gu verifikatzen ari berekin baita ere. Hau dana eta... Etzako oso ederra da baita ere igual, Elenakin da, hemen oiana beste lagunbin badaukat, eta zenbatetan hitz egin izan degunez, baita ere onarpen hortan, ez? Ze izi ematen duen baita ere gure imperfekzio hortan, da gure zaurillakin, da gure itzalakin, zuk esaten dezun bezala, ulertzia gure burua hor da, hola, ez? Iguale... Baina, klaro, super zaila da, askotan onarpen hori, baina niri egia da hor, ez dakit, fitxa erortzen zaitenean, eta da autoexigentzio hortan, izan benaz, eta ez dakit nolakoa, ez, osea, nik ipurdian zulua. Hoi da bere esaldi terapeuteko bat. Bai. Eta oso efektiboa gainea. Eskerrik asko. Bai, bala izatea. Eta onarpen hori da askotan zailena eta arraroena egiten dana, ez? Ohitura ez daukaten pertsonentzat batipat, ez? Eta azkenean da perspektiba aldaketa bat egitea. Ez da asko. Egia esan ez da asko da onarpen bat. Ez da nik aldatu behar ditu nire beldurrak, nire epaiketa, nire biktimizazioa. Ez da nik onartu egiten dut guzti hori nire baitan dagoela. Eta joango naiz aldatzen. Ez terapia batekin edo modu terapeutiko batekin 2 hilabetez, hau asko saltzea. 2 hilabetetan, jazta, zure patroiak danak konponduko dira. Edo liburu bat irakurrita. Ez, eskerrik asko. Autolaguntza liburuak, oso modan daude. Baitare. Vale. Lan pixka geixioin, berda, ez da. Pixka, urtetako lana, bai.
Claro, eske gero gaina beti errepikau. Osea, lehen hor esaldezu arima itea datorrena, eta hori da nahi gauza bat edo gure arima, ez? Ba, askotan egia da, gaur egun hitzeitia ariman inguruan batzutan hasta pudoria emateu, ez? Osea, nik asko hitzeiteat hola, baina gure artean badako olako ez dakit, bokabulaio espiritual edo estraño bat, ez dakit zuen, biziko zuen, kanpotik, baina egia da, askotan hori ez, zer dator nere arima itea honea? Ta batzutan bada, inkluso igual, kontrakoa zuk sentitzezunana, ez? Bai, edo askotan. zure mandato familiarrak esan dizuna, ez? Edo, ba, ariman hori nola sentitu dezakegu edo nola adierazi igual hemen dagoen jende biai zer dan ariman mandato hori edo arima itea datorren hori? Ba, hori nahiko buruarentzat, ez? Segun nondik daukagun guk momentu honetan gure percepzioa, ez? Edo gure perspektiba, hori nahiko zaila da buruarentzat ulertzea. Zeren buruak beti nahiko du forma bat eman, ez? Eta egile da propositoa edo intentzio hori, arimaren intentzioa, ez daukala forma hondirik. Toltekak, Mexikon bizi ziren jende batzuk, ez? Beraiek esaten zuten jainkoa zala tonal eta nahual. Eta tonal zan, nahual zan, esango genukena lo insondable. Osea, esplikatu ezin deguna, baino barnean, momentu zehatzetan sentitzen dugun irekidura bat. O meditatzen, edo dantzatzen, edo kantun, edo ez dakit, bakoitza bere modura, ez? Eta tonala zan, nahuala interpretatzen zuena. Hau da, nik esplikatzen dut, sentitu detela momentu mistiko bat, ez dakize, bihotza ireki zaidala, hau da tonala. Claro, orduan, normalean, jende gehiena dago tonalean denbora guztian. Zer egin behar da nahuala irekitzeko, ez? Edo konektatzeko, pixkat etxea garbitu. Ondo iket ordunik. Iraia! Oso ondo, Iraia. Bide honetik noa. Oso gaina. Orduan pixka bat garbitu gure etxea, buruko etxea, ez? Bai, besteare bai. Eta gure identifikazioa prozesu hori aldatu, proiektatzeari utzi, epaitzen utzi. Osea, ez epaitu denbora guztian. Ja, ez epaitu epaitzen aizala. Dana da hori da. Dana. Vale, zeren jende asko dago, ez dula epaitzen nahi dana. Bakarrik epaitzen nahi da, eta jazta bere modua da, hori jende asko dago horrelakoa. Eta ez dago ez ondo ez gaizki, oindik etzela esnatu, besterik ez. Oindik etzea esnatu. Ez zaude konektatua zure propositoarekin. Eta azkenean hori da bizitzaren prozesu bat. Eta nola garbiketa eginez, beldurrak onartuz, zure minak ere onartuz, zure bizitza izan dan, orain arte izan dan bezalakoa ere ondo dagoela esanez, onartuz, hobetu nahi dut ez dakize, edo aldatu nahi dut ez dakize. Ez aldatu, onartu. Da beste prozesu bat, eta horrela ja aztegea gure propositoarekin konektatzen. Zeren propositoa da neutroa. Ez da bai, ez da ez. Da neutralidade bat dauka. Hau da, etorri zinen gauz batzuk egitera, bizitza hontara, segun zure evoluzio prozesua, amalurrea, familia hontara, denbora hontan, eta horren bitartez, konexio hori eginaz, bihotzeko konexioa behar du, Hau ez da bakarrik hemen. Ireki behar dugu bihotza, konpasiora, miserikordiara, ez dakit, maitasunera. Eta solstizio bakoitzean, aukera hori daukagu gure bihotza, gure eguzkia, berpisteko, berriro jaiotzeko, lehen esaten zenun, exigentzi gabe, epaiketa gabe, edo behintzat proposito horrekin. Epaitu itetela noski, ohitura dauket. Orduan, ohiturak aldatzea beti zaila izatea. Normalean, 21 egunetan, aldatu ditzakegu
ohiturak. Baina egon behar gera, prozesu bat egiten adibidez FT tapinekin, dala modu terapeutiko bat, oso erreza, horrekin egin dezakezu. Baina horri ere, tapinaren asuntoak? Kontzientzia jarri behar duzu. Tapina da, golpe desberdin batzuk, gorputzaren leku desberdinetan, eta horrekin lortzen dugu daukate zerikusirik akupunturako punto desberdinekin, eta orduan, aiatzegea gorputz energetikora, eta emozional gorputzera ere aiatzegea, eta orduan aldaketa horiek egiten aztegea. Zeren askotan esatea, buruan daukazuna proiektatu, imaginatu ondo zaudela, sendatu zehala, baina agian sendatzeko prozesua ez dago zure evoluzioan. Bai, klaro. Hori gertatzea batzutan. Edo ez, zuk nahi desunain abiaduran, ez? Nahi detezan. Edo agian lortu behar dezu beste gauz batzuk, bai. Resonatzeu, bai. Bai, danoi. Hemen maiontan. Ez da zuk nahi dezunien. Bai. Eta nire ustez, Gabonan zentsu ondixena izen laike familixe juntatzie. Familixe eta lagunek urte osoen ez dinak ikusi o gutxi ikusi dinak, Gabonak izetei eskusa bat bezala, familixe berrize elkarrekin juntatzeko. Oain dakau, ja, amaitzen jun behar dugu Helenakin, eskemen egongo ginake... Infinito. zortziehun ordu, ze kriston emakumia da, eta... Eta zueke bai, gustora. Baina... Pelotea! Sobedientia zaten. Eta, amaitzeko Helenakin, eta amaitzen juteko baitare programakin, oain dakau, gauza espezial bat, Helenakin goigu tirada. Opari bat, ingoigu. Opari bat ingoigu, kristona, ekarri du tarot bat. Zegila da, beha komentatuzun, azkenian, solstizioan inguruan eta zikluak eta, arketipuak... Bai, ez geha jau hortara, baina, hola, motx, ez? Esan ez, ziklizidadea ere begiratzen dugu, emakumeok, batipat, eta gure ziklizidadean lau arketipo daude. Badan eskatxa, edo preovulatorio momentuan emateana, gero bestea da emakumea edo ama, baitare, ovulatzen goazenean. Gero dago txamana, esate zaiona, ja premenstrual gaudenean, eta menstruatzen aigeanen bada emakume zaharra, edo sorgina esaten zaiona, ez? Eta bakoitza bere karakteristika desberdina dauzka. Eta orduan horrekin konektatuta egotea oso garrantzia handikoa da, zeren emakumearentzat, zeren hor ikusten dugu normalean zer dago orekan eta zer ez dago hain orekan. Eta orduan horrekin ere erramienta ederra izatea, gure bizitzara eramateko eta sanatzen joateko baita ere. Eta, hau, ekarri detena dia zuekin hitz egin da, orakulo bada, deitzen da el orakulo de la diosa, jainkosa desberdinak daude. Ja ez da arketipoa, ziklizidadean arketipoa, baizik eta jainkosa desberdinen arketipoak. Eta oso interesgarria. Jainkoak zute ditugu, todo el rato ez da, baina hemen jainkoak gizonak izatea normalean, gaur jainkosak. Gaur jainkosak. Vamos al lío, Elena, denbora gutxi dakau, eta vamos al lío. Claro, beak tirada bat ingo, baina tirada honek zerikusia izango hemen gauden guztiakin, hau zuekin badijua. Hau zuekin doa, baita ere. Momentu hauetan entzuten aizeatenakin, eta mai hontan gaudenokin ez da, Elena, azkenean? Bai, hori da. Nik ezakit, da lau karta dia, eta esplikatuko dut oso, motx. Aber, resonatzei zuen zeozek. Elena tirada egiten nahi da, entzuten nahi zeaten antza. Isilik. Azkenean da, kartei galdetzia, ze mezu dakaten gu denontzako. Jainkosak ateatzea, eta hau ez da tirada bat normalean pertsona batentzat edo ateatzen dana, edo talde txiki bat, baizik eta, klaro, hemen energia asko daude, eta pixka bat ateatzen dana, lehenengoa da, ikusteana esateana, lo que se ve, ikusteana. Ikusteana,
dago, ateratzen da jainkosa bat dela Bloodowet, eta jartzen du traizion. Hor dago prozesu oso potente bat, bai, soziedade hontan oso potente bat, zerbait gertatzen ari da jendearekin, bai. Segi, Elena. Bai. Bai. Lo que no se ve da energia, hau da, ikustea traizio bat, ez? Baino, ikusten ez dana da energia daukagula, gizakiok. Osea, indarra daukagula. Baino barnean dago oraindik. Oraindik ez dago como en el inconsciente colectivo, esango genuke. Esnatze prozesu batean dago, ez? Baina ikusteana da, traizion, rechazo, nola esango nuke, abuso, hori. Eta nire ikuspuntutik ere hori gertatzen nahi da. Momentu enten soziedadean, bildurraren bitartez, bueno, dana maskarillak eta beste gauza asko, ez? Baina hori da, beldurraren bitartez azkenean. Eta gero, esango genuke dator mat, justizia da, Egiptoko jainkosa bat, oso boteretsua, eta hau da, lo que hay que hacer. Egin behar dana da. Zein behar da? Maten bitartez, justizia, hau da, orekan, zerua eta lurrarekin. Hori dator, egin behar dana, egin beharra dago. Eta zer da esperimentatu behar dana? Xekmet, ira y furia. Toma ya. Hostias. Miren, esto no nos ayuda. Horrez esan nahi du. Guri ez. Malaletxean Leoditzar bat kriston eguzkiak iratzen, da nere suantzako hau, Elena. Madre mía, que mal. Horrez esan nahi du. Malaletxea atein behar deula. Atein behar da pixka. A ver, baina justamente ez, osea, terapia, Bai, baitare. Hor nola ateatzea, mala hostia, eta gero terapia. Neskak, bale, lehenengo atea eta gero... terditarako amaitu behar dugu, eta hogeita Eta bidira. erdian dagona da Ni erresponsabilitatea. censuradora, Venga. Responsabilitatea erdilan da ora. Resonatzeigula pila bat handik eta mendik guzti honek. Neri ere. Bai, ez da. Bai. Eskerrik asko guztioi. Bai, ja. Bale. Maitek esatigu gure jefa dela momentu hontan. Bale. Terditarako amaitu behar deula saio guztia. Ostras, bale. Oso importantia gaude baindikan hemen iteko. Bingue kanta erdeu. Banetik inberdeu. Bueno, Elena, amaitu dezu, osea... Bai, hoxe, da erdian da gu bat, ez? Eta agertzen da maebe jainkosa eta erresponsabilitatearekin. Hau da, gu arduratu behar dugu gure bizitzataz. Hori da mesua. Mezu ez besteak, guk. Ostras. Mezu ederra. Kristona, eskerrik asko, Elena. Baitare, nun jartzen dugun guk gure boterea. Bestengan edo gugan. Normalean, bestengan. Gugan jarri behar da hola. Adi egon gaitezen. Mila esker, benetan. Eskerrik asko, Elena. Silvio Rodríguez da beak aukera duna bestia, así que joko deu, eta bitartean Elena despediuko deu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. El fin de año huele a compras, enhorabuenas y postales con votos de renovación. Y yo que sé del otro mundo que pide vida en los portales, me doy a hacer una canción. La gente luce estar de acuerdo, maravillosamente todo parece afín al celebrar. Bueno, eta hau ja bukatzea doa, osea, hemen ikusiko zenuen gizon bat jotzen, gartxotun zain, danontzat ezaguna igual hemen, ez dakit? Txalo bat! Dana akumulatu zaigu, gartxot, loteria dana, nola ingo deu? Lehenengo igual loteria ingo deu. Tita ingo deu, venga. A ver. Venga, hasi dantzan. Gordeko zenituen. Osea, Erikak ekarri du movida bat, eske erakutsi zazu. Tita egin berdeu. Movida hori, osea, arkaikua, ez dakit. Arkaiku edo futurista da. Ez dakigu oso ondo. Lehenengo zenbakia? Esan zuk. Kantau. Badakizue, irabazliak?
Ai, txon, baina, karo, hau ze emango zeirutako, aukera ingo. Venga, horrek estereo. Level. Bai. Bota! 18. 18, atzokoak norbait izango ja horiek, atzokuak. Barkau. Hau gero nahizen jarriko dugu, ezta? Tesorua beste leku batea dijua. Bueno, lasai, bi liburu honenako handik gatzia. Ki pintxa globor izaten. Iru! Atzo bueno! Gaur gea, gaur zezen, 25 aurrea. Bai. Urrengoa, bai alaba izan. A ber. 39. Ba. Eskerrik asko. Bueno, ba, aukeratzeko emango jo. Ke tensión. Ez, bai? A ber, aukeratzea. Hoi da kompromiso aukeratzeko, Matias. Aukeratu ezazu. Geo hemen Ez pikateko dugu baituko, promesa. Aukeratzea kasu liburuak edo nerekin kafe bat hartzia. Iraiakin kafe bat hartu nahi duzu? Baita ere, Iraia baita esan. Geo kontaktua. Oso ondo. Bueno, ba, gartxotei eskau genizkion, bi abesti iteko, bat atzo kantauzun, bi abesti berregiteko, ez? Gabonan inguruko abesti bat, eta gaur gaueko izar ekarri digu. Bueno, bea proiektu badaka, gau izena duna, eta aidana pildorita gotatzen, bideoklip gisa, ez da gartxot? Noiz egongoa diskua? Irulak, bai. Noiz disko kompletua? Ba, asmoa dakat urrengo urtean, ateatzeko lehenengo diskua, o diskazo txiki bat, eta ez dakit otsaialdian, nola dana nahi bezala bali maijoa, baina urte osoan zer. Diskazo txiki bat. Oso edera. Hor poesia. Ikustea, joan bere estiloa, Kriston artistazua da, bea. Bai. Kristona. Bueno, hemendik esan super eskertuta gaudela naizei, deitu ziguelako hau iteko, ez genekigun oso ondo zertzan hau, improvisa bideu. Baina indeu! Eta, bueno, ba, hor, beste aldian eontzeaten oire, eskerrik asko jarraitzatik, eta mendik aurrea zintzilik hauko jala podcast hauek, podcast irratzaio hauek. Eta zenbaki saridunak baita ere. Eta hori, bai, libra bintzate, ze berez, mikrofonukin publikoa ginu zen, galdetzeko zueire zezentzu sakonak eben, libra bintzaten denbora faltatiken. Vale, orduan, dana, maitei esker, libra bintzeate, vale? Aupa, Maite! Ondo, Maite! Mi esker, eta gartxot, zuria da mikrua. Nahi nuke izan bizio